Kaixo, Apa, hemen dago nahi elkarrizketa egiteko? bai berri guregan dago, pasaz egitezke. Kaixo, zu loazea, ezta? Bai, lehen bosten eskaini zidaten elkarrizketa. Ja, eta elkarrizketarako prestatuta zaudela pentsatzen duzu. Bai, hemen ditu idatziak. Ez, nik gehiago arropaz hitz egiten hori nintzen. Ba, egia esan nik ez dut arazorik ikusten nire arropan. Pues nire ustez elkarrizketa batera joaten bazara ezin duzu titiak begi biztan utzi. Ez ditut titiak begi biztan utzi. Zer gertatzen da nire artekin? Gainera zara depilatzen. Hau bai ez duela jasango. Gainera elkarrizketa egiteko mesedea egiten dizudala, Ez didazu mesederik egiten, joango naiz. Ez dut nire denbora galduko errespetatzen ez didan pertsona batekin. gaur egungo neskak Bekin atera. Nahi eta grarekin. Ja, baina nondik. Ba, plazatik. Eta horrela, jantzita jango zera. Bai, Igual zerbait gehiago jarri beharko zenuke. zergatik, baizko, Bai, ez dituzu kurba. ez ditut kurbak behar nahi duan bezala jantzeko. Ja, baina horrela bakarrik pena emango duzu. Zuk pena emango duzu komentario horiekin. Zer mogizunearekin? Hori, zer gertatzen lan batean? Pues ezer, nire etxean filme bat ikusi genuen. Nola zela zer gertatu? Haze mariko, ja. Ja, ze tontua. Horrelako bidoi bat izaten aurrean eta ez egitea ere... Pues ez, lagunak izan gara. Pensionatu dizu? Ez, hasieratik biak lagunak izan gara. Zuk esaten badezu. Sometimes I start missing you crazy. Ain't nothing quite like you. Love like this keeps going and going. I cannot forget you.